Durangoko azoka, sortzaileak eta zaleak elkartzeko hiria. Ikasleen eguna da, Durangoko azokan, eta eszenatoki be ikasleen egun horretara animatu da, eta lehenengo urtea da, ikasleentzat ekitaldiak egiten direna, eta bisita gidatuak egingo dira, 3 bisita gidatu. Ikastetxeak apuntatu indiez, bete-beteta dau, eta ikasleentzak egongo dira bisita gidatuak eszenatokira. Eta San Agustin kulturgune hau bizitateko aukerak ingo dabez taldeka. Goizeko 10:00 hasita eta arratsaldeko 4 arte. Ostiralian argisaiola gala, argisaiola danok dakizuen moduan, William Douglas ematen zaio aurten saria, omea, eta hemen egongo da, arratsaldeko 8:30 nahi daben guztia etorteko aukera, William Douglaseri emateko argisaiola. Zapatua eszenatokin antzerki maratoia. Egun guztian antzerki maratoia, antzerki laginak, antzerki manaldiko laginak txikitsuan bat goizez eta bai arratsaldez. Goizean 4 talde, goizeko 12:00 arratsaldeko ordu 2:00 ordu laurdengo euren ikuskizunen lagintxoak egiten. 4 talde, detru antzerki taldea, bada, sentimorik gabe eta karrika antzerki taldea, goizien horre 4 egongo diez, eta arratsaldien 6:00 8:00 beste 4 talde, Demode antzerki taldia, Taupada, Agerre antzerki taldia, eta Silvia Manzano beste horren 4, 6:00 8:00. Euren zatitxoak ikusteko aukera izango dugu, gero antzerki giroa lortu, txakolitzu bat hartu, hitz egin aktoreekin, sortzaileekin, eta bebai, garai honetan bebai momentua da ez, antzerki giroan hitz egiteko, antzerkiari buruz, antzerki sortzaileekin ere hitz egiteko, eta Durangoko azoka bebai momentu egokia da horretaz hitz egiteko da. Gonbidatu egiten dugu azokan dauen jente guztia, ona 5 minututara gaude, eszenatoki 8. tokia, etorri zaitezte, oso gertu gaude. Domekan, eszenatokin, arratsaldeko 5:30 mahai ingurua, antzerkiari buruz mahai ingurua, izenburua Kafia eta Berba. Kafia eta Berba beste azpi izenburu batekin, oso izenburu adierazgarria eta atraktiboa, nola egoera politikoak eta egoera sozioekonomikoak eragintzen duen antzerkigintzan, eta horretarako gurekin egongo dira Eskoziatik etorritako kazetari bat, Catriona Lexi Campbell, hegoaldetik etorritako antzerki sortzailea Oier Gillan, eta bebai beste kazetari bat Isabel Etxebarria. Hori izango da eszenatokin, 8. espazioan, arratsaldeko 5:30. Eta amaitzeko, eszenatokiko ekintza guztiak amaitzeko, arratsaldeko 7:00 antzerki manaldia, profesionala, Zubi proiektuan auketatutako izandako konpota antzeslana, Dusturi antzerki taldearen estreinua. Denok gonbidatuta zaudete, etortzera eta ondo pasatzera. Durangoko azoka, sortzaileak eta zaleak elkartzeko hiria.